Gaurkoan Irungo Kirola Gimnasiora hurbildu gara, izan ere hemen entrenatzen dute Guaxiken klubeko kirolariek, eta datozen minutuetan kenpokai izeneko arte martzial modalitate hau hobeto ezagutzen saiatuko gara, eta horretarako Alain Isasa dugu gurekin. Kaixo, Beraz, arratsaldeon. hori da, kaixo, eta elkarrizketarekin hasteko Alain, konta iguzu. Nola hasi zineten klub honekin Irunen? Zein da pixka bat jatorria? Hau izan zen, ja duela, igual, 8 bat urte edo, elkartu ginen lagun bat eta ni, beak praktikatzen zuen erekin Oiartzunen bere momentuan, eta beha Irungoa zen. Eta esan zuen, zergatik ez gara saiatzen Irunen ateatzen talde txiki bat. Eta momentu hortan hasi ginen, Artiako lokal txiki batian, eta aurrea jun ginen, jendeak eozta ilusio gehiokin praktikatzen zuen, da azkenen bukatu genuen, kirola gimnasioan. Horixe da, zuek praktikatzen duzuen modalitatea kenpokai izenekoa da, konta iguzu pixka, zertan datzan ezagutzen ez duten horientzat? Kenpokaia da arte martzial tradizional bat. Japonian du jatorria, eta bai estetikoki izan dezagun antzematen da asko karateri. Janskera moduan, kimono txuriakin, kimono harina, ez da judokua bezala dela kimono lodiago bat, edo jujitsukoak, horiek dira astunagoak dira, daude prestatuak heltzeko. Gure kimonoa da harinagoa, da gehiago karate estilokoa. Estetikoki beti lotzen zaigu asko karateri, antzik ez egia esan. Arte martzial bezala, niretzago da ezagutu duten esan dezagun kompletuena. Lantzen dugu, lantzen ditugu katak, borrokak, autodefentsako teknikak, armak, akrobaziak dazkagu, 30.000 gauza. Nik uste horregatik ez dela ezaguna, ze, arte martzial dominatzea eskatzen du lan asko. Hainbeste gauza daude ikasteko, dela oso zaila. Horixe da, aipatu dezakegu klubean, bai helduekin eta bai aurrekin lan egiten duzutela, ez da? Bai, hori da, bai. Aurrekin bilatzen dugun gehiago da motrizitate lan hori, behaien poliki konfiantza irabaztea. Desarrollo, esan dezagun, bai gorputza, bai burua, behaien beldurrak altzen jutea, indarra irabazten, eta bar, eta gero ja, helduakin sartzen da gehiago jaur kompetizioa tal hori. Ja, 12-13 urtetik gora, nahi ez gustatzen zaie borroka puntu hori, eta orduan, adin hortan ja enfokatzen gara pixka gehiago, borroka, kompetizioa eta hortan, dela tentsio gehien deitzen duna, eta ja aurreago, gehiago sartzen dira, arnasketa sistema, ja jende helduantzako, ja bilatzen dula gehiago arte martzial hori, borroka sistema hori bina. Orduan, helduan klasia da pixka bat, hori, depende zein etortzen zaizun, enfokatzen duzun modu batea, edo beste batea. Claro, hori da, baina esan daiteke adin mugarik gabeko kirol bat dela, ez? Pixka bat adinaren arabera egokitzen dela kirol horren praktika. Bai, hemen kirola moldatzen da asko praktikatzaile. Ez da beste kirol batzutan, ez da nola esan, bado arte martzial mota bat dela taekwondo, eta taekwondo beti, hankaltxa berdezu, ez dakit noaino. Ez bat zu altxatzen, ezin duzu praktikatu. Ez. Hau moldatzen da edozein pertsonari. Zuk dituzula belaun arazoak, ez dizkizut eskatuko, ez dakit, sentadila egitea, o posizio oso zabalak, ez dakit ze. Beti moldatzen gira pertsonara. Eta konta iguzu, aipatu duzu hori lehiaketetan aritzen zaretela ere, imaginatzen dut hori kirolarientzat pizgarri moduko bat izango dela, ez? Bai, noski baietz, beti adin tarte hortan beti kompetitzen dut, beti. Baiengatik izango da, izango gineke, asteburu nun batxe, kompetitzen. Eta orduan, gure lehiaketa ditugu, Aztegia Gipuzkoatik, Euskadikoa, Espainia, Europa, eta azken puntua da munduko txapelketa. Munduko txapelketa, orain justo atarian zaudetela, ez? Bai, imaginatzen dut, prestaketa lanetan guztiz murgilduta, ez da? Bai, egia esan, justo gatzez ezkigu ja 2 astetxo, eta orduan ja handia azkeneko ajustiak. Aurten tamalez udara erdinan euki dugu, eta orduan prestaketa pixka bat moztu dugu. Orduan, oan gehatzen zaigun hilabete hau da, jendeak zeo zein izan posible dugu daran, eta azkeneko ajuste, gero. Aste baldin mazea hain ritmo fisiko altu batekin, edo zein lesio txar, bi astetan itzea rekuperatzen.
Orduan, bi aste hauek dira gehiago, lan teknikoa, errepasatu, gauzak azkeneko puntuak eman, eta, Konta zer eguzu, eta gertatzen da. klubeko zenbat lehiakide eramango dituzuen munduko txapelketa horretara, jendeak jakin dezan. Guaz, guan, ekin maiena, hasier, guaz, bost konpetidore eta arbitro bat. Mhm. Osea, representazio ona. Eta ez dakit munduko txapelketa batean lehiatuko zareten lehen aldia izango den, edo da klubak maila horretako txapelketaren batean parte hartu ote duen. Ni izan ezik, gainontzekoentzako bai dela lehenengo aldia. Orduan daude, imaginatu, munduko txapelketatian parte hartzea, sekulako ilusioak indabiltza. Aber, hori urduritasun puntu horrek ez diren kalte egiten, eta askotan pasatzen da, igual blokeatu egiten zehala, edo, eta orduan, nena pixkat urduri aldi hortan, ez dien blokeatzen, da posible duden, entrenatu duten guztia erakutsi. Horixe da, azkenean hori beti da helmuga garrantzitsu bat ez mundu mailako bezalako txapelketa batean lehiatzea eta beti domina izaten da helburu, baina ez dakit zuek helburu konkreturik duzuen, zuen buruari helburu zehatzik jarri diozuen edo nolako emaitza espero duzuen horrelako txapelketa batean. Nik adibidez, lehenengo aldiz parte hartuko dutenei, nik esate egiten bakarra da dena ematea. Ze nik esperientziz, pasea izan duzet, dena ez emate galdu, eta bueltan jaldu dira galdera guztiak. Izan banu, ez dakiz zein eta. Hoi ez pasatzeko, nik esate egiten bakarra, dena eman. Irabazten dugula oso ondo. Ez dugula irabazten gutxi nian etzea gehatuko sentsazio horrekin, izan banu. Ez dugu bilatzen domina, egia esan, iristen baldin bada oso ondo, gure helburua ez da eduki behar ditugu kompetidores de elite, ez da gure helburua edukitzea 30 munduko txapeldun. Eta konta eguzu, nola antolatzen da munduko txapelketa bat? Ze nolako frogak egin behar dira bertan, nola neurtzen da, kategoria ezberdinak aldauden, edo pixka bat ideia bat? Txapelketa, normalian kenpokeko txapelketan ditugu txan ezagun 3 modalitate. Bat dela kata modalitatea, bestia guk ditzen diogu jujo, dela autodefentsako teknika batzuk egitea. Eta ja, normalian zaten duguna disiplinarreina borroka. Orduan, modalitate horiek daude banatuak, adinean arabera eta gerriko mailan arabera. Orduan, hontan guaz, nik uste jaia denen modalitate guztira aurkeztu gehala. Baina nola itzultzen zareten txapelketatik, eta txapelketaren ostean, gero ez dakit jada, imaginatzen dut, ikasturte berriarekin hasiko zaretela, ez, udararen ostean? Bai, azkeneko, oain hasi gea, gehien bat parte hartuko duten antzako. Jo normalian ikastarua hasten dugu urrian. Así que, ere maitza honakin etortzen gean, eta, nire aldetik, gutxinean dena eman posible dugun, entrenatu dugun erakutsi eta, emaitza honakin bultatzen gean. Horixe da, azkenean lan handia dago atzetik, hitzordu finko bat da, baina munduko txapelketa izan da, imaginatzen dut, ere lagungarria izango dela, kenpokaia bezalako kirol bat ezagutarazteko, ez? Azkenean ez da oso kirol ezaguna, eta horri oihartzuna emateko lagungarria izango da maila honetako leia batean aritzea, ez da? Bai. Egia esan bai, nik adibidez, nik kompetidoro bezala bai, irabazi izan ditutela munduko txapelketak, eta orduan laguntzen du, ez? Sonoritate goi edo. Eta orduan, oain bilatzen nahi gana da, talde hau pixka bat indartzeko eta berrentzute zaigun, emaitz txukunen bat ekartzen dugun itxera. Esperantza egin egia esan. Aukerako ditugu, maila honekin guaz. Nik uste lan txukune imposible dugula. Horixe da, gainera zu ondoan izan da, beste mundu mailako lehiaketetan aritu izan zarenez, hori ere lagungarria izango da haientzat, ez? Lasaintasun puntu bat edo emateko. Hoi da, bai. Ni aurten, ja esan dezagun adinez nilan ere kompetidore etapa hori bukatzen nahi da. Orduan nik gehien bat, ja da apoio gisa ematea. Ikusten dutenean bat ematurtu dola. Behan ganakun, itzegin, lasaitzen saiatu, tal. Nik uste aurten nire lanak gehien bat hori izango dela, ze gero. Ni lehenengo aldiz jo nintzanean, niak hortzen nahi nintzala, galdua.
zer dago, hainbeste jendea, hainbeste dezezagun, zein berdu nikoa. Eta orduan, pues, pixka bat nik eukin utxune hori betetzen saiatuko naiz, lehen aldiz dihoztenakin. Eta elkarrizketekin amaitzeko esan dezakegu, hori, horrelako txapelketa batean ikusi daitekela ez, kenpokai azkenean oso kirol osatua dela, ez? Azkenean gauza asko izan behar dira kontuan, ez bakarrik entrenamentuak, baita burua ere sartzen dela kontuan, beraz, kirol kompletoa dela, ez da? Bai, beti normalian arte martxelak dia beti oso kompleto. Ez da aktibitate fisikoa bakarrikan, burua berdezu, berdin duzu modalitaterako, burua berdezu hotz. Kontrola galtzen bat emazu, fisikoki ere kontrola galdu duzu. Eskatzen digu beti, eukitzea lasai, kontzentratuak, atope, zaila da. Zaila da, baina ikusiko dugu zer gertatzen den, eta gu hemendik munduko zorte on guztia opa dizuegu, beraz ondo jun dadila, eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko, zuei etortzeagatik, eta tartetxo bat baitegatik guretzako asko txan edu, ze hori, handikan, biazkea oso ezagunak, eta beti horrelako tarte txiki bat ateatzea guretzako, da izugarria. Badakizue aldugun guztietan beti tartetxo hori izango duzuela, beraz, eskerrik asko. Bai, zuei, eskerrik asko.